Miriam Campos naiz, gure eskuko Bilboko kidea. Momentu honetan gure esku dago sartuta herri libre bat dinamikan. Eta ari gara lantzen ekainak 7an Bilboko kaleetan, egin nahi dugun mobilizazio jendetsu eta indartsu batean. Guk uste dugu momentu honetan Euskal Herrian ematen ari direla sektore desberdinetan, burujabetza urrats txikiak, dela feminismoan, dela euskara, hizkuntza, kirolean, dela gure pentsio eta pentsio sistema edo gure soldata minimoa hautatzeari begira. Ikusten duguna da herritik, Euskal Herritik nahi bat dagoela, gauza desberdinak erabakitzeko. Orduan, pentsatzen dugu horretarako jauzi bat eman behar dugula herri bezala eta burujabetzaren ariketa nazional bat egiteragoaz. Hori da gure deialdia momentu honetan. Badela unea horrelako jauzi bat egiteko eta ekainak 7an horrelako mobilizazio erraldoia egitea burujabetza nahi hori erakusteko kalean. Gihar hori, era baten edo bestean erakutsi behar dugu. Ikusten dugu edozein herrik, libre eta demokratikoki hautatu nahi duenean bere etorkizuna, behar duela alde desberdinetatik tira egitea. Ikusten dugu instituzioetan eztabaida badagoela mahai gainean, Gasteizko parlamentuan estatus berriaren inguruko eztabaidarekin, Nafarroako parlamentuan ere foru hobekuntzaren inguruko eztabaidarekin, eta Ipar Euskal Herrian ere Euskal Elkargoa, momentu honetan dagoen instituzioa bere aukera eta mugekin ari dela planteatzen ere urratsak ematea zentzu horretan. Orduan, pentsatzen dugu kaletik ere hori babestu behar dugula eta aurrera pausu bat eman behar dugula. Eta horretarako ekainak 7ko mobilizazioa izango da une erabakior bat. Ekainak 7ko deia izango da mobilizazio batetara, baino askoz gehiagorako, Planteatzen duguna da egun osoan zehar egitarau zabal bat eta publiko guztietarako, Goizetik egongo da txikigune bat, porrotz eta ipuin kontalariarekin, egongo dira kalejira desberdinak, txistulari, albokari, egongo dira herri kirolak, bertsolariak, eta hori dena, egun osoan zehar egongo da, txosna bat jarriko dugu ere, 3 gune nagusi hartuko ditugu, horiek egongo dira Plaza Berrian, Santiago plazan eta Mariaren Bihotzaren plazan. Gero 5:00 izango da egunaren hitzordu garrantzitsuena, 5:00 manifestazioa abiaraziko dena Lakasillatik, baina gero arratsaldean ere eta mobilizazioaren ondoren erromeria bat egongo da eta Bilbo kantari. Egitarau zabala, egun osoan zehar, gonbidatuta zaudete, jai geroan ospatu nahi dugun mobilizazio horretara etortzea, kuadrilletan, familietan eta nahi duzuen bezala, aukera egongo delako gozatzeko egun osoan zehar.